Kalifornia zaban hartaki urrun da ez zeren zubi. Zu izan zita itxasoaten gaineko bersozko zubi. Aitortzen dauzut zu pausatzean ez dut malkorik isurik. Gugan txertatu eta oraino bizi zirela dirudi. Ezadiorik dioni maitea, bihotzez min esker zuri. Larai, darai, laradarai, bihotzez mil esker zuri. Zundibuen mendigorenean, bazen iturritxo bat aurra zinenean.
bersua loratu zen zure barrenean, sekula hartu gabe teknikak menean, bersua bere molde naturalenean. Bersularia zinen leku arrotzetan, beti irri estibat ziri zorrotzetan. Agur Joni maitea hatsaren ertzetan, heriotzak bersua utzi ditortzetan, naizta pausatu goiko ordokihotzetan, atalaia bat duzu gure bihotzetan.
begiratu jendearen aurpegia. I'm ready. I'm gonna show those 2 videos. San Francisco nautoarekin Zintan euskarazko zenbat ere serkin Hizketan gozo eta kantuan ederkin Boneta txikiakin abegikor beti agur eta goraintzi Joni Kurutxeti. Esteren zubikoa, zubi aski zara, urrezko atea ere ez da zubi txarra. Naturaren zubia dugu ostabarra, bertsoa ere zubida, tabadu indarra. Zertzen guztiak biltzen zituen bakarra, txapelpetik sortzen zen Jonin irriparra. Okay, I think that was a pretty good lunch today. We got a great staff at Basque Cultural Center, Mileshke, and now we're ready for the main event in the NABO Basque Club Bertolari Saioa, Johnny Kurutxet Omenaldia, and I'm going to turn it over to our subject giver, Micaela Gocoechea. Ongi etorri gure saiora. Hello, good afternoon. Thank you for coming to our performance today honoring Johnny Kurutxet. We're really excited to be here. We're going to start by introducing all of our Bersolaris. Some are local to the United States, some are visitors from the Basque Country. So we're going to get started by introducing each of them. To start, Sebastián Lizaso Iraola. Sebastián Lizaso Iraola was born in 1958 in the Gipuzkoan town of Azpeitia. He competed numerous times in the National Bersolari Championship, crowned as champion in 1986,
placing as runner-up champion in 1989 and 1997, and competing as a finalist in 1982. Son of the Bercholari Jose Visaso, he followed in his father's footsteps, singing Berchoak in his family tavern in Landeta. Unlike his contemporaries, he's a self-taught artist. He did not participate in contests and championships as a youth, but when, at the age of 24, he became the 1982 finalist, he had already acquired fame and had considerable experience through his performances in town squares and village halls throughout the country. Visaso, apart from being one of the great figures of Bercholaritza, adapts to singing with the youngest of the new generations of Bercholaris, which is why he's considered one of the most well-known Bercholaris. Visaso was employed in the motor trade for many years and worked for the advertising department of Euskaldunon Egungarria, the Basque language daily newspaper. He's married with 2 children, the oldest of which is taking the first steps along the road to being a Bercholari. Give it up for Sebastian. Next up, we have Aitor Mendiluce Gonzalez. Aitor Mendiluce Gonzalez was born in 1974 in the Guipuzcoan town of Andoain. He is currently working as a teacher of Bercholaritza in several schools in the province of Guipuzcoa. He studied engineering and he has a bachelor's degree in social education. His first experience with Bercholaritza occurred in school. Afterwards, he continued fostering his passion at the Bercho Escola, Bercholaritza workshops in Hernani and Andoain. He was the runner-up in the National Bercholari Championship in 2017 and has taken part in all the finals since 2001. He was awarded the Chapela, the beret which represents first place victory, in the Regional Championship of Guipuzcoa twice, in 1995 and 2007. He won the first regional championship at the age of 20, which is also the first year he participated in the competition. Give it up for Aitor. Next up, we have Johannes Iyarregui Marsol. Johannes Iyarregui Marsol was born in 1999 in Leitza, and he's a Bercholari from Nafarroa and a Basque teacher. Since he was a child, he has improvised berchos, and he has also taught singing them. He has sung 3 times in the finals in the Nafarroa Bercholari Championship, 2019, 2021, and 2023. In 2022, he sang in the final of the National Bercholari Championship, becoming the first Navarrese of the new era to reach the final. Give it up for Johannes. Next up, Shabat Iyarregui Marsol. Shabat Iyarregui Marsol was born in 2001 in Leitza and is a Bercholari and Bercho teacher. He started at the Bercho school at the age of 7 or 8, and since then he has participated in several events, competitions, and championships. As for the main championships, he has participated 3 times in the Navarra Championship, reaching the final 3 times in 2019, 2021, and 2023. He has sung once at the National Bercholari Championship in 2022. He works teaching Bercholaritza since 2022 and is dedicated to preparing young Bercholaris for the championships and events. Give it up for Shabat. Next up, some of our local Bercholaris, the first of which is Martin Goicoechea. Martin Goicoechea lives in Rock Springs, Wyoming, but was born in Gorriti, Nafarroa in 1948. He came to Wyoming in 1966 and worked for the Magagna brothers, first as a sheep herder for 8 months and then as a manager for almost 9 years. He is the owner of Wyoming Trucks and Cars in Rock Springs, in business for over 20 years. Goicoechea is not a newcomer to Bercholaritza. He began composing verses as a boy and later even sang with well-known improvisers. In 1966, he was scheduled to take part in Nafarroa's Chapelqueta, or championship, in La Cunza, but 13 days earlier he decided to come to the United States. After a 22-year-long drought without singing poetry,
Goicoechea yielded once again to his Bersolari impulses, and since 1991, he has participated in most Euskal Kantari Eguna celebrations in Gardnerville, as well as in other poetry gatherings. In the summer of 1993, when Goicoechea was visiting the Basque Country, Euskadi Irratia, the Basque radio station, broadcast two of his Berso performances with Jose Lizaso and Jose Aguirre of Gipuzkoa. Goicoechea has been active in the Rock Springs Alkartasuna Southwest Basque Club, serving as president and NABO delegate for years, and had served as NABO's Euskera chairman for over 20 years, and now serves as the director of NABO's Bersolari program. He's worked for the preservation of his native culture and for Basque unity. Give it up for Martin. Next, we have Todor Azurtza Zorrondegi. Todor Azurtza Zorrondegi was born in 1970 in Caracas, Venezuela, and was raised in Donostia, where his family's roots are and where they continue to live. He left Donostia at age 20 to study abroad and to pursue an international career in finance, working mainly in London and Paris, but with stints in Warsaw, Luxembourg, Prague, Bahrain, Beijing, and New York. Since 2016, he's lived in Boise with his wife, Geneva. Todor is very passionate about the Basque Country and its culture, especially the language, hence his involvement in teaching Euskera and Pilota in Boise and being the administrator and teacher of NABO's Bersolaritzari Arnasa Berritu American program and its Berso Eskola, or Bersolari school. Although he does not consider himself a Bersolari per se, a wannabe at the very most, Bersolaritza is one of the means he seeks to use to preserve and spread Euskera in our Basque community. Todor and Geneva now reside in Donostia, and Todor remains very involved in NABO's Bersolari program. Give it up for Todor. Next, we have Oyer Pastor Alonso. Oyer Pastor Alonso is a neuroscientist who lives in San Francisco since 2021 and works as a researcher at UCSF. During his time in the US, he's enjoyed the opportunity to be involved in different Pilota events as a player in California and other states. He has been a fan of Bersolaritza all his life, but started singing when he joined NABO's Arnas Berri Berso Eskola in 2022. He found in Bersolaritza a passion and source of joy that he is determined to continue developing. Give it up for Oyer. And last but not least, for our performers today, Nerea Ezeiza Arregi. Nerea is a first-generation Basque in the U.S. and a technology, strategy, and management professional. Born in Donostia, she moved to Boston in 2015 and currently resides in New York City. In October 2022, she discovered Arnas Berri Berso Eskola, the Berso school in the U.S., and decided to join. Immediately, she became a Berso Sale, an enthusiast of Bersolaritza. Through Arnas Berri's weekly virtual Berso Eskola sessions, and thanks to the generous teaching and leadership of Todor Azurtza and Martin Goicoechea, Nerea has been learning the communication, art, and method of Bersolaritza over these past 2 years and a half. She has become deeply passionate about Bersolaritza, learning online about Bersolaritza's history and evolution, listening to Bersolariak, and watching their captivating performances online, and immersing herself in regular Bersolaritza practice. Living in the Americas, Bersolaritza has become a bridge for Nerea to creatively reconnect with her Basque identity, culture, music, and with her mother tongue, Euskera. Give it up for Nerea. All right, now that we've heard a little bit about each of our performers, we're going to get started. Orduan, mesedez guztiok, saioa hasteko hurbildu mikrofonora eta kanta ezazue agur bana. San Francisco ta hemen bilduak gatoz bersoz agurtzera, lore berri
Irudiak agertu dira, uda berriro antzera. Joni gogoan etorri gara, bi helburu betetzera. Bizi izana omendu eta bizi dena gozatzera. Bizi izana omendu eta bizi dena gozatzera. Kaixo agur bat denoi, hau poza dudana, berriro etortzea zuek denongana. Goza dezazuela, bertsotan emana, Joniren etxekoei, besarkada bana. Arratsaldeon guztioi, guretzat hauze opari, Euskal Herritik etorri eta astera goaz kantari. Bertsotan omen egin nahiean, Joni Gurutzetzen ari. Ta belarriak goxatu asmoz, ona etorri denari. Arratsaldeon sabela behintzat, aserik dakarkigula, zuen etxean lehen aldia gaur poza ezin disimula. Jonikin ere berso kantuan, enaiz aritu sekula, baina uste dut gaur arratsalde on bat pasako dugula. Arratsaldeon ongietorria, hemen dagon kuadrillari. Joni Mendez hemen kantatzen, bersolari hilerari. Gu hemen bilduta argitzen gera, oso argita ugari. Bihotzez ongietorria, nik aurre hemen denari, nik aurre hemen denari. Kaixo San Francisco atzaude prest listo, bertsoak dakarzkigu edertan neurrizko. Itx edo irrizko, errima bizizko, bertsolaritza dugu euskal hitz eztizko. Anden atipiko, hemen exotiko,
behintzat ziskon ez da bertsoa ezoizko. Topikoz topiko, hainbat bertso epiko, hitzekin jolasean geragu hariko. Topikoz topiko, hainbat bertso epiko, kantan zutik tinko, zenbat bertso trinko. Ta ez zaitu guantziko, beti nire txiko, Joni gure bertsotan zera zu biziko. Troka hartutan draibeatu dut, bazenterra nuen meta, lontxatu ere eta ederki, horrez dugu galdu oreka. Oholtza hontan badugu goitik, Joni begira arreta, beraz seriotu ta has gaitezen, bukatu baita bultxeta. Pozez kantuan hasiko gera, bero zuen konpainiakin, Jonik berak kultura ta hizkuntza, primeran zabaltzen zekin, humorez eta bisitasunez, berak eiten zuen ekin, guk ere hola ein ezkero, saio honi atera etekin, guk ere hola egin ezkero, saio honi atera etekin. Eskerrik asko. Orain hurbildu mikrofonora Estatu Batuetan bizitzeko baimena eskuratu duzuen bertsolariak. Hau da, Martin, Todor, Oier eta Nerea. Eskatu dizuet hiruna bertso kantatzeko publikoari eta Euskal Herritik etorritako bertsolariei ongi etorria emateko. Eskatu dizuet hiruna bertso kantatzeko publikoari eta Euskal Herritik etorritako bertsolariei ongi etorria emateko. Laugarren aldiz holtza ontara nator bertsoen arira. Bihotza daukat pozez beteta, hainbat laguni begira. Euskal Herritik lau bertsolari, mundialak etorri dira. Ongi etorri San Frantziskora, atzerriko Euskal Herrira. Ni beti pozik jartzen nazute, hau bezalako saio
jaiotan. Ederki janda guri entzuten, etzaiztete jarri zuek lotan. Pilotari gabe hasiko naiz, hemen kantatzen pelotan. Eskuak gora duten gintzagun, ongi etorria txalotan. Martinekin zuek eingo duzue gaurko honetan izerdi. Gogotsu dator bere bertsoan, hori badu bai ageri. Baina ez gaude gaurko honetan bakarrik eta gaitzerdi. Egingo dugu alden bezala izar artean igeri. Konstelazio ederra dugu, eman dezu oier hitza. Guretzako bai pozgarria da, ematen digu bizitza. Hemen baimena omen daukagu, hori ez da bate itxa. Ongi etorri Amerikara, zuentzako ere bisa. Boixi utzita Donostiara bizitzera joan naizela. Internetetik ikusia dut, mila gauzalda direla. Nik dakidana da hemen ezertxo ziurra ez dela. Baina oraindik etxe honetan bertson kanta litekela. Beste gauz batzuk hasi nahi nuke, hemen adierazten. Uste gabean gauzak nola, beti zaizkigun pasten. Todor da biok aritzen ginean, gauza pixka bat nazten. Eta orain iazia naiz, lau benetat ikasten. Hori ez da egia Martin da hemen, denen artean abia. Tani nauzue hemen gaztena, ezain gaztea mutia. Ta aurkezteko ez naiz lotuko hemen orain ni isila. Zuen artean ni naukazue zerbitzari bat umila. Zerbitzaria zerala esan, hori esan dezu zerba. Guk Todor eta Martinen gandik ikasi dugu eskerga. Eta orain ideia berri bat, nik hemen nahi nuke
txerta, Martin ta Todor Ameriketan izan dira gure xerpa. Gaurko honetan berriro ere zeran ere anasi. Egia da bai, ni gauza asko dizkizu dala irakatsi. Baina zuzabil zure kontura, torrela zera zu hazi. Azken aldian ni nabilkizu, zugandik ikasi eta ikasi. Todorren gandik urte batzutan zaigu gauzazko aterako. Nik uste nuen kontrataguk genula bi urterako. Eta hoi erreprestatzen nahi da kantuan gerorako. Bersotan zuk ikasiko duzu, ni nagoen edarerako. Nork zer ikasi, nork irakatzi, norden skatu, norden sagu. Eta Martinek oinartu adit, hemen akatz eta kargu. Gure bidean xerpak zarete, zorrotz edo sarri malgu. Baina tontorra oraindik ere oso urruti daukagu. Gailurra ez da, bidean bada, guretzako den patua. Hori hementxe egina dugu, Ameriketan tratua. Bi urtekoa aipadezue, zuek lehen kontratua. Baina luzerakoa da hause, permanent da kontraktua. Eskerrik asko. Orain, Euskal Herritik etorri zaretenok, mesedez hurbildu mikrofonoa. Mesedez, kanta ezazue agur bana. Ezin ukatu agurra beti, gauza berezia dena. Saio erotan ta bialditan, errez egin litekena. Agur bat oida aserakoa, ta bukaera bestena. Bien artean bada ordea, diferentzi nabarmena. Aserakoak pose ematen du,
amaierako arpena. Orain urte hemen nintzen ni, baina eneukana hotxi, ez dut askotan sentitu izan, orduan ainako lotxi, bigarren aldiz daukat aukera, eta etorri naiz pozik, distantziarik ez baitaukago, itxaso bat izan ezik, ez gaude ia munduz bestalde, etxean bezala baizik. Onaino ala iritsi ginen, joanez eta joanez, bertso saioa baino lehenago, maian 11 esamez, Sebastian ta Aitor lehen egon ziren, gaur Xabat eta Joanes, eta bigarren agur honetan, segi beharko esanez, eta aukera baliatuaz, zuei eskerrak emanez. Hemen gabiltza berso kantuan, hauek lehen kolpea joan, bersolaria bersolari da, hemen edoan jaioa, ta aginduak betetzeko da, bersolari arraioa, bigarren agur hau zuentzako, kaixo bat da ez aioa, ja agurtuta zaudete beraz, hasi dezagun saioa. Orain Joanes eta Xabat geratu mesedez. Zuek biak hegazkinean elkarren ondoan eseri diren bi bidaiari zarete. Zu, Joanes, Leo ondoan zoaz. Zu, Xabat, pasabide ondoan. Xabat 2 ordu eskaz daramatzazue hegaldian eta Joanesek oraintxe eskatu dizu 5. aldiz altxatzeko, pasebidera irteten usteko. Zuek biak hegazkinean elkarren ondoan eseri diren bi bidaiari zarete. Zu, Joanes, Leo ondoan zoaz. Zu, Xabat, pasabide ondoan. Xabat, 2 ordu eskaz daramatzazue hegaldian eta Joanesek oraintxe eskatu dizu 5. aldiz altxatzeko, pasebidera irteten usteko. Neri autokatu behar abioiko taldetik, ze bidaia luzea gaur arratsaldetik, 4 aldiz altxadaia bere aurki gabetik, berriz eskatuz gero lehengoko galdetik, atera beharko duzu Leioko aldetik, atera beharko duzu Leioko aldetik. Bidaia luzea da, hasi
orduan zauden itazke nekatuta. Ni komunera noa hori ezin dut uka. Pixa egin behar dut behin einda zurruta. Azafatak urrasko ematen diguta. Azafatak urrasko ematen diguta. Ahola ibiltzea posible otea, ietzaio mugitu ere bigotea. Katua eta xagua gubai bikotea, azafataren kulpa hau da hau kolpea. Berak zuri ura eta zukari koipea. Berak zuri ura eta zukari koipea. Olakorik enuen bizitu sekula, uste dut lagun izan beharko dugula. Aruntz ta onuntz nabil ta kalte zaizula. Zuk eman pantailari gelditu ez eingurla. Ez baita horren ona zure pelikula. Ez baita horren ona zure pelikula. Ba, azaitez zurean beste baten bila, zure pantaila ere daukazu hurbila. Ni zerditan blainago kasik erdi hila, biok egin baitugu hemen kirol pila. Zuk paseo luzea ta nik sentadila. Zuk paseo luzea ta nik sentadila. Orain okertu dizkit kopeta ta moko, ez baititu gustoko paseo ta joko. Niola ibiltzea bazaizu oztopo, nere joan etorriak direnez oztopo. Urrengoan etorri zaitezke piloto. Urrengoan etorri zaitezke piloto. Eskerrik asko. Orain Aitor eta Sebastian. Bertsolariak bapatean ari direla argi gera dadin, publikoko pertsona bati eskatuko diogu gai bat jartzeko edo hitz bat esateko, eta bertsolariek abiapuntu horrekin kantatu beharko dute. So, to show that this is truly improvised, we're going to ask someone from the audience to give a topic or a word that the Bertsolaris will then use to create their next verses. Any volunteers? Lunch? Baskaria. Zuek bezala gu bazkaritan gozatu gera lehenago. Dozena erdi plater ustuta nik ez dakit zenbat trago. Aste bururo nabil olaxe, hala ere forman nago. Baina zergatik jaten dut beti komeni baino gehiago.
Hitz maitea dut nik bazkaria, berakin zertan etxaitu. Gaurkoan ere gogoz egin dut, nik hasi eta amaitu. Gero duda bat burutua zait, eta horretxek gogaitu. Gaur bazkariak edo persoak guzerek elkartu gaitu. Ez dakit baina kezka izan da bazkarian ondorena. Ez hau ez dut naita zer da hori zer da besteak duena. Gogoratu zait gure amonak beti esaten zuena. Benetan txarra gozea dela, ona dago beste dena. Euskaldungoa beti zalea, oida janda edanean. Xabela bete denerako prest, beti edo gehienean. Bersolaria tripa beteta, beti hasten da lanean. Txoriak soilik kantatze omen du, goseak dagoenean. Beraz besteok ezin gaitezke gozez kantari aritu. Nahiago beti gaur bezalako mokau goxoak banitu. Badakizue lagun artean, bazkarirako gelditu. Mundurik ez da konpontzen baina, lagunako betzen ditu. Otordu bate gain beste jende, bildua elkarren gana. Ta bazkaritan gaurkonetan, hemen bagendun zer jana. Ez dut pentsatzen gastatu danik, janakiko harremana. Ta afaritan jan genezake, bazkaltzen sobratu dana. Orain Xabat eta Sebastian. Xabat, zu Euskal Amerikarra zara. Euskara ikasten hasi zinen duela urte bete. Euskal Herrira joan zara eta herrikan zaude ikasitako euskara erabiltzeko. Konfiantza handia duzu eta argi duzu zeure kabuz komunika zaitezkeela. Baina, iristean, Sebastianekin egin duzu topo. Eta berehala konturatu zara ez zarela uste zenuen bezain gai komunikatzeko. Xabat, zu Euskal Amerikarra zara. Euskara ikasten hasi zinen duela urte bete. Euskal Herrira joan zara eta herrikan zaude ikasitako euskara erabiltzeko. Konfiantza handia duzu eta argi duzu zeure kabuz komunika zaitezkeela. Baina, iristean, Sebastianekin egin duzu topo eta berehala konturatu zara ez zarela uste zenuen bezain gai komunikatzeko. Bertsotan erregeta, hizkuntzen jabea, azerretolika, ze kalidadea, taniemen nauzu ezer ulertu gabea, nola jeitz diezazuket velozidadea, nola jeitz diezazuket velozidadea. Euskaldun berri zara, ta gauza normala, hizketan nabaria
zure eginala, ta ez dezu ulertzen nik hitz egin ala, mingain bizkorra dezu belarri makala, mingain bizkorra dezu belarri makala. Mundu osoan ez dago olako pertsonik, ez baitiot ulertzen nik honek dionik, askotan botatzen du esaldi sakonik, eta bai esaten diot nik, eta bai esaten diot nik. Sarri edota beti zabiltza antzeko, arazoak dituzu neri ulertzeko, ez daukat motiborik mantxo mintzatzeko, mundura ez nintzen sortu denbora galtzeko, mundura ez nintzen sortu denbora galtzeko. Bizi eskua eman ta gero bi musu, ta hizketan hasi ala atzera bi pausu, baina orain alderantziz zuk zeiz erdi putzu, inglesez hasten banaiz ikusiko duzu, inglesez hasten banaiz ikusiko duzu. Orain desafio kasatu zala jaina, zu inglesez astea ote da ordaina, laburra izango da bai zure azaina, nik ulertuko dizut zuk euskera zaina, nik ulertuko dizut zuk euskera zaina. Orain Joanes eta Aitor hurbildu mesedez. Joni Kurutxet bezala, zu Joanes, Euskal Herritik etorri zara San Frantziskora bizitzera. Atzo iritsi zinen, ostiralean, eta gaur kalera atera zara Lanbila. Larunbako ezean goiz, Aitor lorezaina ezagutu duzu. Aitor lorezain lana egiteko konbentzitzen saiatzen hasi da. Joni Kurutxet bezala zu Joanes, Euskal Herritik etorri zara San Frantziskora bizitzera. Atzo iritsi zinen ostiralean, eta gaur kalera atera zara Lanbila. Larunbako ezean goiz, Aitor lorezaina ezagutu duzu. Aitor lorezain lana egiteko konbentzitzen saiatzen hasi da. Zatoz lorezaintzara eskaintza botea, naiz ta izan zintezken langile torpea. Belarrari emango diozu kortea, hola zaintzen badezu zure bigotea. Ta honek ardura bat neri emango di, lorezaintzan hasteko ez dut ardurari. Balioko ote dut barruan kezkari, sekula ez dut hartu desprozadorari. Atxurrarekin goaz bulorategira, belar txarrak kenduta bazterrera tira. Gero goiza erdia albora begira, baina hori bai belaunak urratu behar dira. Jarri nahi ote nauzu belaunikatuta, zure morroi bi
igurtuz gogoa duzuta, belar txarrak kentzeko eta hoien punta, nik nahiago dut ari sega bat hartuta. Segarekin edo zer egin dezakezu, lorei ere sega pasako diezu. Hala ere hasteko gertu bazaudezu, izerditzea zer den ikasiko dezu. Izerditzea zer den ni jakin minean, hori ez dut probatu nere adinean. Horretan hasiko naiz ni aleginean, loreak ureztatuz zure jardinean. Orain Aitor, hurbildu mesedez. Aitor, San Franciscon kokatuta dagoen enpresa garrantzitsu batek lanpostu eta soldata ederrak eskaini dizkizu Euskal Herria ustearen truke. Erabakiak hartu ezinik zabiltza. Bi bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Aitor, San Franciscon kokatuta dagoen enpresa garrantzitsu batek lanpostu eta soldata ederrak eskaini dizkizu Euskal Herria ustearen truke. Erabakiak hartu ezinik zabiltza. Bi berso nahi duzun doinu eta neurrian. Azeburu austea, nerekin detena, lengo bizitzarekin nolako etena. Ameriketarako tentatu nautena, lanpostu eder bat izan nezakena. Bi gauza buruan da nahasten zait dena, heltzearen pozata, joatearen pena. Baina azkar joaten da munduko denbora, aurrera goaz ondo jakin gabe nora. Naizta damutu egin ninteken gerora, baietza eman da noa, ni San Franciscora. Beste aldean egin behar deta proba, nere etxea beti hemen egongo da. Todor, Nerea, Aitor berriro eta Xabat hurbildu mikrofonora. Zuek afaltzeko geratu diren San Franciscoko lau Euskal Amerikar zarete. Mai borobil batean eseri zaituztete jatetxean. Afaria aurrera joana ala,
Aitor eta Xabat haserretzen hasi zarete Todor eta Nerea euskeraz mintzatzen ari direlako elkarrekin, eta ez duzuelako esaten dutena ulertzen. Zuek afaltzeko geratu diren San Frantziskoko 4 Euskal Amerikar zarete. Mai borobil batean eseri zaituztete jatetxean. Afaria aurrera joan ahala, Aitor eta Xabat haserretzen hasi zarete, Todor eta Nerea euskeraz mintzatzen ari direlako elkarrekin, eta ez duzuelako esaten dutena ulertzen. Ala bukatu beharrote zen eguna, ezin ulertu hauen euskara jarduna, ta eskatzen zuena zen Todor laguna, iez dakigu zer den jan behar duguna. Beraz afari gaitan diozun bezela, neri iruditzen zait arazo hau dela. Neri iruditzen zait naiz faltan nibela, gutaz gaizki esakariko direla. Zuekin egotea ez da gauza erreza, hementxe zaudetela kexa eta kexa. Naiz ta inglesez hemen jankin guk ez pentsa, euskeraz egiten dut baita ere ametsa. Afaltzeko lagunok egin dugu topa, eta guk 11 euskeraz guk bota. Ez gaitezen oin hasi, orain gu mokoka, dirudizue Pier 39ko foka. Foka gisa ezkera askotan agertzen, bageranik alere ez dugu baztertzen. Baina txarra ez da gu aritzea lertzen, baizik ez diotela elkarri ulertzen. Nola behia egoten den trenari begira, ala gaude gu biokitzauen neurrira. Baina Aitor zu lasai egon orain tira, platera irten dakoan isilduko dira. Beraz hemen egin nahi duzue borroka, zabiltzatela bila kritikatzen bota. Baina euskeraz naitza ez ulertu ozta, foka izan da botako dizuet pilota. Bargerra ekarri dute afaltzen gu hasi, baina baita ere giro da nahiko nasi. Noiz hasiko zerate euskaraz ikasi, horrela zuek ere ingo zaitezte hasi. Etzazue baztertu olako mutinik, ez gaitzazue utzi mututa zintzinik. Nerea hartu inglesa ez hizkuntza inik, eta zu Todor bueno zu
egon isilik. Gauzak klasifikatzen hasi da hau jada, afari ederra zegon bertatik bertara. Zuek ordaintza zuek kontu dena ara, eta orduan ongi ulertuko gara. Isiltzea izaten, degu gauza ona maiz, beraz buka dezagun afari alaiz. Euskera irakatsi behar dut kostain zo naiz. Euskeraz esaten da ni oso jatorra naiz. Todor euskeraz dabil, euskaraz aritzen, ta hemen kontua, ez ordain ez amiltzen. Benga espabilatu, gu gera garbitzen, bestela platerak gelditzen gu garbitzen. Orain Joanes, hurbildu mesedez. Joanes, duela 60 urte Ameriketara etorritako emakume euskalduna zaitugu. Senarrak esan dizu ez duela gehiago joan nahi Euskal Etxera. Bere sasoiko guztiak joan da daudelako. 2 berso nahi duzun doinu eta neurrian. Joanes, duela 60 urte Ameriketara etorritako emakume euskalduna zaitugu. Senarrak esan dizu ez duela gehiago joan nahi Euskal Etxera. Bere sasoiko guztiak joan da daudelako. 2 berso nahi duzun doinu eta neurrian. San Frantziskora etorri nintzen. San Frantziskora etorri nintzen, mende erdi bat inguru. Euskal Etxera joatea zen, nere asteroko helburu. Orain parean jarri zarata, hotz batek hartu gaitugu, esan duzu buruz buru. Esan duzu buruz buru, gehiago ez duzula joan nahi, baina hortaz altzaude seguru. Lagun zaharrak joan dira baina berriak egin ditugu, berriak egin ditugu. Eta zalantza sortua zaizu, nik zuri hau esatean. Eskema dena ia dardarka,
hasi dira bapatean, Euskal Etxera astebururo, lagunekin joatean, ni nago izar artean, ni nago izar artean. Zuk nahi baduzu geratu zaitez, gure etxeko atean. Baina nik joaten jarraitu nahi dut, bizi naizen bitartean, bizi naizen bitartean. Orain, Martin, Oier, Joanes eta Sebastian, hurbildu mikrofonora mesedez. Zuek laurak bulegoren kontzertuan dantzan ari ez diren 4 pertsona bakarrak zarete. Bazter batetik zaudete beste guztiei begira, zutik, mugitu gabe. Zuek laurak bulegoren kontzertuan dantzan ari ez diren 4 pertsona bakarrak zarete. Bazter batetik zaudete beste guztiei begira, zutik, mugitu gabe. Bulegon propaganda entzunda geundenez, konzertura joan da guk egin nahi babes. Dantzarako gogorik nik behintzat baterez, barraren kontra nago gintonik edanez. Sebastianen antzera nago ni propio, ukondoa jarrita serio, serio. Dantza nahi nuke baina zer remedio, barrariren norbaitek eutsi behar dio. Dantzan egiteko ni egin nun ametsa, baina nortarako naiz oso aldrebesa. Musika berri hori hartzen ez erreza, zueri begira ni izango naiz jueza. Hai kontzertu gogoa onan ekarrena, baina Martin sartxotan erdi errena. Hasi zaite Sebastian zu dantzan aurrena, ni dantzan nagoia da bihotzen barrena. Dantzan hasita daukat baldarran tankera, argaldi gurbildu naiz barraren ertzera. Benga serbizaria beste bat atera, 10 tragoan probatuko gera. Gauza honik ez dago gintonikarekin, Sebastian horrari da ekin eta ekin. Nik orain dantza pixkat nahiko nuke egin, baina agarratuan Sebastianekin. Dantzan ez gerariko onera etorrita, barraren saietzean zaudete jarrita.
baita, nik egingo dizuet zueri irrita, zuek handituko zerate erorita. Joan eta Sebastian irudi aparta, hortxe jokatu dute elkarrekin karta. Baina gu ez gara izango gutxiago barka, benga Martin goazen izan zaite ausarta. Ez jakina ausartu zeuen kalterako, ta hobea zaudete barra ertzerako, aurkitrago batzuek dituzte aterako, kliente honak era Euskal Etxerako. Trago galantak dira edan dituguna, barra ertzean gaude betiko laguna. Hau esaten dit nere buruak barrunak, jator bezain sosoak gara euskaldunak. Dena badaukagu gaur zerbaiten errena, ni besteak astean nahi nuke aurrena. Orain ni naizela hemen zarra daukapena, oi errazi zaitezu zera bai gaztena. Trago eta trago dugu gure erregela, hankak zurrunak eta bihotza epela. Ez duguk beteko gaur kondantzan gela, argi dago Joanes euskaldun garela. Orain zutitu denak eta Sabat hurbildu mikrofonora. Sabat, Filip Axerito Garaik jakinarazi berri dit oraintxe bertan hoteletako erreserbekin arazo bat egon dela eta ez dagoela zuretzako gelarik libre. Beraz, zaila zaitez atzeko bertsokideetako bat konbintzitzen lo egiteko tokia egin diezazun. Sabat, Filip Axerito Garaik jakinarazi berri dit oraintxe bertan hoteletako erreserbekin arazo bat egon dela eta ez dagoela zuretzako gelarik libre. Beraz, zaila zaitez bertsokideetako bat konbentzitzen lo egiteko tokia egin diezazun. Hotelik gabe geratu naizta, ez ekipaje eta ez gai, nere azure etxen leku bat egongo alda nere zai. Ordainduko dut behar baldin bada, baina nik zurekin joan nahi. Nueva Yorkera joan behar badare korrika joango naiz lasai. Nueva Yorkera joan behar badare korrika joango naiz lasai. Sabat lorik eiteko tokia, ez dezula gertukoa. Baina hortako orain nik dizut ondoren aipatukoa. Ona etortzeko zuk egin behar, neri bai kontatukoa. Zein da bertxotan hain ondo zuk egitekoa den trukoa. Zein da bertxotan hain ondo zuk
eitekoa dezun trukoa. Nik negarrotxak entzun baino lehen nahiago lo egin kartzelan. Ta oierraita data entzun dudan ez badauka galtzak betelan. Eramango alnauzu zurekin, txalupan edo batelan. Baino mesedez ez ni ipini zure semearen gelan. Baino mesedez ez ni ipini zure semearen gelan. Hortxe xabatzuk gai potentea, nire aurrean duzu atara. Nire etxeak baditu baina arazota baita traba. Nik zure plana maite dut eta hor jarri nahi dut begirada. Mesede xabatera manauzu zurekin nik hartzelara. Mesedez xabatera maidazu zurekin nik hartzelara. Eta todorrek etxe derra du bere gogo bere afan. Eta berekin dena da ona beti brometan ta trufan. Lehen entzun diot berso munduan bera dela nere oso fan. Beraz zure oean eingo dut lotazuk egingo zu sofan. Beraz zure oean eingo dut lotazuk egingo duzu sofan. Oso ederra daukazu Xabat, gaur zirikarekin astea. Baina nola dezu zure buruan kristongo nastea. Naizta nik zu miresten zaitudan, zeran xarmanta gaztea. Etzazu aztu nire etxean, nik daukadala emaztea. Etzazu aztu nire etxean, nik daukadala emaztea. Ta orain berriz Martinen gana gerturatuko naiz fin-fin. Etxe bat utzi behar zenidake, bere bileio irikin. Egia esan berdin zait Wyomingen zein Gorritin. Sobran daukazun etxeren baten lo egin aldezaket Martin. Sobran daukazun etxeren baten lo egin aldezaket Martin. Trato eder bat egiteko ni, pozez nago zurekin. Kontrato bat egin gentzaketa arreglatu elkarrekin. Wyomingen ibizi naiz eta etxe ederrakin. Araño eramango zaitu nik aur Uberrekin. Araño eramango zaitu nik aur Uberrekin. Eta zein da hau ara anaia, beraz badakit. Negozio ona daukat honekin, zerbait eskatuagatik. 2 urte gehiago dauzka anaiak, ta aitzaki horretatik. Lurrean lo egin behar zenuke zure anaiaren gatik. Lurrean lo egin behar zenuke zure anaiaren gatik. Anai txikia ongi zaintzea,
betidanik daukat xede. Zaharrak beti zaindu behar du, bere indarta botere. Ta ados nago lurrean egin, behar nizuke mesede. Ze zuregatik berdin zait lorik ez eginda ere. Ze zuregatik berdin zait lorik ez eginda ere. Eta aitorrek etxe handia du, ta sartu nahi dut muturra. Zazpi bat gela irusuk aldeta atarian txakurra. Baina zurekin egin nahi dut lo, bai faltan dut beldurra. Oi bai zurrunka hasten bazara itxiko dizut sudurra. Oi bai zurrunka hasten bazara itxiko dizut sudurra. Nere etxea handia da bai, badegu logela bana, baina zurrunken beldurri gabe bildu nahian nire gana. Bazatoz nere oera, jarri oinetan etzana, gaur badakit nork egingo duen poltsa beroaren lana. Gaur badakit nork egingo duen poltsa beroaren lana. Sebastianek egela bat dauka entzun dut nik arestian. Naiz da agian aterako den nahiko prezio garestian. Nik ez zure oean eingo dut lo bai zurekin Sebastian. Nik utziko dizut aukeratzen gainean edo azpian. Nik utziko dizut aukeratzen gainean edo azpian. Oerik ez du gazteak eta eskema guztiak hautsi. Gure etxeko bidea honi behar diot erakutsi. Baina hori bai 10 egunez, oerik ez dut ikusi. Joan zaitela zai egongo da, arkako zu eta guzi. Joan zaitela zai egongo da, arkako zu eta guzi. Sebastian, geratu mesedez. Hemen presente dauden askok Johnny ezagutzeko aukera izan genuen, baina izango da baten bat Johnny ezagutzeko aukera izan ez zuena. Kantatu 2 bertsotan nor izan den Johnny Kurutxet eta nola oroitu behar dugun. Hemen presente dauden askok Johnny ezagutzeko aukera izan genuen, baina izango da baten bat Johnny ezagutzeko aukera izan ez zuena. Kantatu 2 bertsotan nor izan den Johnny Kurutxet eta nola oroitu behar dugun. Plazerra izan non, aspaldi xamar, Johnny ezagutzekoan, gizon freskoa eta alaia, erantzun batekoan, bihotza zuen oso zabala eta neurriko kolkoa, jasotzeko ezun inoiz presarik ta dena ematekoa, nere ustetan gizon osoa ta gizon hitz batekoa, biak batera eskaintzen zitun bihotza ta bostekoa, biak batera
eskaintzen zituen bihotza ta bostekoa. Aspaldi xamar ezagututa lagunak izan ginenez, gertutik edo telefonotik elkarri eginaz babes, beteta egin genitun, nik ez dakit zenbat amets, zahartzaroa onartu zuen, humorerikan onenez, azkenean denen gainetik, gizon irri fartzu zenez, irri fartxo bat egin dezagun, orain jonin oroimenez, irri fartxo bat egin dezagun, orain jonin oroimenez. Mi esker. Orain, zutitu lau voluntario. Azken agurrak kantatu aurretik egin ezazue koplatan librean. Gaurko ordularia erotu ote da, iasi orduko dator bukaera. Baina ez dakit hori ala den arraio, motza izan den jendeai galdetu behar zaio. Denbora gaur bai zaigu, guri ondo truka, baina itor lasai egon geratzen zaiguta. Geratzen zaigu eta hemen gerabatu, jarraitu guk kantatzen, zuek disfrutatu. Jende erdia entzuten ta bersoen bila, eta beste erdia mobileren bila. Egingo te digu horretxek mesede, aitor normala dugu lo hartzea ere. Hortxe joan ez duzu, zuk zorrozki aipa, lokarturen bat ere ikusi egin baita. Lokartu hoiek ere dute behar bada, zuek bezala hemen dute haiek jet laga. Batira bizi ta esnatuko dira, ara baten batia mugitzen hasi da. Azkar eginez gero 11 prediku, esnatu baiez denak ta ezer entenditu. Bizi eginaz, gelditu lo drama, baina bizi egiteko badugu guk lana. Eta orain aldatuz, orain nitet gaia, alde batetik bestera hor Xabi Paia. Gure itzultzailea eta gure hiztuna, baina erdia askotan ulertzen ez duna. Tipo
tipo fidela dugu bai Xabi laguna, gure bertso guztiak hobetu dituna. Hor dago bai Valeri oraintxe bakarrik, kontura hau da etzula Xabiren beharrik. Xabik hor itzulpena duela asmatu, ta ondoren Valerik ditula hobetu. Ta bi kamara ere badaude begira, mundu osoa saio hau entzuten ari da. Ta begiratu horko pantailaren truke, oiek jende guztia engainatu dute. Hor da Filip grabatzen ta beraz hor konpon, oraintxe esnatu da kaixo ta egunon. Filip da oso benetan formala, streamingez eginez saio hau mundiala. Mundiala ez dakit baina bai luzea, igandetako meza bezalako xea. Aspertzen ari denez zarta gaztea, jada komeni zaigu bukatzen astea. Hemen meza badugu askotan ohitura, Aitor hartua duzu apaizan itxura. Eta itzaliko aldegu mikroan botoia, noiz bukatuko dugu guk orain sermoia. Orain zutitu beste laurak. Saioa amaitzen joan behar dugu, baina azken agurrak kantatu aurretik eskatuko dizuet puntuka egiteko lauren artean, librean. Baldan bera puntutan, hasiko algera. Eguerdia iritsi baita gau aldera, guretzako oraintxe azaldu aukera. Saioa ederra da zuekin batera, Tarte laburra bada batetik bestera, tarte laburra bada batetik bestera. Tabanatu gaituzte hemen bi bandotan, ongi ginauden lehen hau gu biok ondotan. Hemen txegabiltzea danak ondoiteko asmotan, Baina entzule batzuk daude erdilotan. Baina lasai beraiek asbitez bersotan, baina lasai beraiek asbitez bersotan. Zer pasatzen ari dan, hauek gaur asmatu, hauek gaur asmatu. Ta gero itzulpenekin ulertzen kostatu. Dena asmaleikelik ez leike pentsatu, Gauza handiegirik ezin da eskatu. Ikusten ditut denak dirala esnatu. Ikusten ditut denak direla esnatu. Ikuslegoa degu benetan ederra, benetan ederra. eta eman beharko guztiei eskerra. Berso kantuan egin dugulako gerra.
ziren langilea eta bazan alperra. Zuekin egotea da gure plazerra. Zuekin egotea da gure plazerra. Orain entzure artera, nere begirada, nere begirada. Bersolari gehiago bai baitaude ara. Sebastianek esana hemen egia da. Haiei begiratuta hartu dute ikara. Zer moduz bizi zara, Jesus Arriaga. Zer moduz bizi zara, Jesus Arriaga. Bersolari fineta da erratzuarra da erratzuarra. Lenegina badunik orzaio bakarra. Bertsolari ederra, haundia indarra. Oraindik izango du barrenean arra. Eta guk berriz dugu gaur zure beharra. Eta guk berriz dugu gaur zure beharra. Lenegina ditugu, guk hainbeste saio, guk hainbeste saio. Naiz da bertsotarako ni ez nintzen jaio. Hori esate Jesusi, kostagin gozaio. Baita nila begira ere asinatzaio. Jesus orain berean holtzontara idio. Jesus orain berean holtzontara idio. Izan behar degula bertsotan jarrera, bertsotan jarrera. Ta alaituko gera, zu alabazera. Bersoa hasten data jarraitu aurrera. Zuonera torrita gujetxi lurrera. Sebasekin bihurtzen da bertsoa karrera. Sebasekin bihurtzen da bertsoa karrera. Ez dago hain presaka, ibili beharrik. Sobran ez dauka eta edo norkindarri. Nik ere gaztu, asko gehiago beharrik. Ni hain naiz itzututa dagona bakarrik. Jesusek kantatzen du, beretzat bakarrik. Jesusek kantatzen du, beretzat bakarrik. Nik gustora entzungo nioke bersoa, nioke bersoa. Deik asko entzun ditut dena zango zoa. Bera entzutea leike gauza oso goxoa. Eskerron ez zortzeron bi esku jasoa. Nahi baduzu erdia edota osoa. Nahi baduzu erdia edota osoa. Beso zalea dela ezin daukatu, ezin daukatu. Bertsoa digu hemen luzaro sustatu. Zeure buruarekin zertan borrokatu. Ni jakin nahiko nuke zer duen pentsatu. Gure ondoan todor saioa bukatu. Gure ondoren todor saioa bukatu.
gaur lau lagun, kantan gaur lau lagun. Eta koroa entzunez elkarrekin jardun. Pozgarria ikustea hainbeste euskaldun, ari indezkeolak guk hau eta egun. Orain agurtxo bana kantatu dezagun. Orain agurtxo bana kantatu dezagun. Bueno, todo horrek esan bezala, saioa bukatzeko hurbildu mikrofonora eta kanta ezazue agur bana. Bazkalostean kanta, beteta sabela, bertso kantan ateraz, ideien pintzela. Joni gogoratuaz, haundia itzela, ta hemengo lagunek joazen ibela. Zuen harrera izan da, benetan epela. Mil esker sentitu naiz, etxean bezala. Gaur hontara gu etorri gara, bertso simple batzun esker, ibili gara onatara, baita bateko ta beste, ta goitik jonin begiradak pe, areto hau badu bete. Eskerrik asko zuei denori, zoragarriak zarete. Eskerrik asko zuei denori, zoragarriak zarete. Ilusioaz etorria naiz, zuengana bertxotara, orain bihotzan tristura dauka, saioa bukatu da ja. Zuei begira burua joan zait, barruan sartu ikara. Zuen etxean egia esan da, etxeko sentitu gara. San Frantziskoko bertso zalea, txit maitagarria zara. Eskerrik asko laizter artio, jaso nire besa.
bot laizter artio, jaso nire besarkada. Joni nizenez, ederki hemen, egin gera gu gozatu. Denan artean atxalde ederra, guk egin dugu pasatu. Aurrera ere egin nahi nuke, ni zerbait pentsatu. Berriz ere egin nahi nuketa, nahi dezutenen abizatu. Gure miak dantzatzen eta bersoak pentsatzen, ez gara asko lotsatzen, gaurkoan ere areto ederra ta osoa proposatzen. Segi gauzak proposatzen ta gu bersoak osatzen, gure hizkuntzaz gozatzen. Eskeniote dugu eskatutakoa, Joniren omenean prestatutakoa. Euskal Herrikoa zein Amerikakoa, bertsoak elkartu du ederra gaurkoa. Itxaso handi batek banatutakoa, itxaso handi batek banatutakoa. Eskerrak eman nahi dizkizuet, pozik ta lepoa tenten, halako plaza dotore hontan, joan dira berso desente, alere zuen belarri denei, zerbait esan nahi nieke, guigo gera holtza ontara, ta gela hau bertsoz bete, baina hemengo protagonistak zue guztiok zarete. Gaurko saioan nabaria zen, noski Joniren itzala, berso loreak zabaldu dira, gabiltzala, gabiltzala, udaberriak lore gehiago, hemendik sortu ditzala, agur jakinez besarkadata, musu zuen zatigala, eta nigandik hemen bakoitzak
nahi duna jaso dezala. So with that, we will finish our performance today. Let's give it another big round of applause to all of our Versalades. Team in the back, Xavi Paya and Valeria. And of course, thank you to everybody at NAVO and with the Basque Cultural Center who allowed this to happen today. And thank you to all of you for being here.
Thank you.